Idazle eta pentsalari bilbotarraren heriotzaren 75. urteurrena betetzen denean, bere marrazki osaturiko erakusketa jarri dute martxan Bizkaiko Foru Liburutegiko areto nagusian. Erakusketa irailaren 14 arte egongo da irekita. Salamankako Unibertsitateak ekoiztutako erakusketak Miguel de Unamunok egindako 50 irudi baino gehiago biltzen ditu. Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntza duen erakusketa hau, Bilboko Kultura eta Hezkuntza Sailak diseinatutako programazio bereziaren barruan dago. Programazio horretan emanaldiak, kontzertuak, hitzaldiak eta Unamuno ibili zen lekuetara egindako bisita gidatuak sartuko dira. Salamankako Unibertsitateak ekoiztutako erakusketak 3 komisario ditu. Ana Etxaguazeda Toledano, Miguel Ángel Jaramillo eta Alberto Martín Esposito. Marrazki gintzarekin etengabeko lotura izan zuen Miguel de Unamunok bizitza osoan. Horren erakusgarri dira haren artxiboan gordeta dauden 200 gora marrazki. Marrazkioi lagun artean manatu zituenak gehitu behar litzaizkieke. Euretako asko argitaratu eta guzti egin ziren erretratuak dira eta